Itxialditik Euskaraldira. Ze bizipen izan dugu? 11 bizipen. Eta horietan, danetan parte ez dut hartu. Baina jaso, zenbat berri jaso ditugun, ze egiten egian, nola behar ditugun, hemendik eta handik, eta ez bakarrik Euskaraldiatik, aholku batzuk jaso ditugu. Leku guztetik etortzen zaigu telefonoa, hainbesteinoko propaganda, batek mezu polita bidalizula, beste bati bidaltzeko, azkenien leku guztetik bideo berdinak, baina nire telefonoak gainezka ditu, ezin den lasai hon, pakia bihar dut. Eta gaur, itzaltzen iguala, goatu naiz, egunean behin ez dut eguandik, eta ara, irikiet, jokatuet, baina ez dizuet ezango zenbat asmatitute. Euskaraldia parte hartuta gero, esperientzia oso positiboa, pentsatzen dit, da. Jendia nerekin gehiago hitz egiten du euskeraz, katxondeokin ere, bai, karo. Eta etxean, ez dizu kontatuko, umiak, katxondeo a todas horas. Baina nik uste oso positiboa da. Eta hemendik aurrera pentsatzen dit, beldurra dakatzea hitz egiteko euskeraz, baina pentsatzen dit, hemendik aurrera beldurra aparte utziko dit eta esfortzo bat egingo dit, hitz egiteko euskeraz. Animatu, hemen. Kaixo, pentsatzen jarri naiz eta izan daiteke ikaten munduan, asko ibiltzen naiz egun hauetan, bai lanerako, bai familia eta lagunekin komunikatzeko, eta hor konturatu naiz euskarazko hiztegia aberastu dudala, edo hiztegi gehiago ikasi dudala. Saiatu naiz orain arte ingelesez edo gazteleraz erabiltzen dituen hitzak ikate mundu hortan orain euskaraz bilatu ditut eta hala erabili izan ditut bai mezuetan, bai elkarrizketetan, ezta? Eta ere ezagutu dut librezale.org, lantaldea, informatika munduan euskara bultzatzen duena, eta APP-ak euskaratzen dituena, eta adibidez, edo bideoideiak egiteko programak euskaratzen dituena. Hori bat, eta gero ere badago beste gai bat konturatu naizena, adibidez euskal musika gehiago entzuten ari naizela, ari naizen nerabezaroan entzuten nuen musika bilatzen, eta adibidez Negu Gorriak, Eskixu, Ekon, eta ari naiz letretan gehiago fijatzen, eta baita ere, orain momentu honetan irratietan entzuten den euskal musika hori ere bilatzen ari naiz, zein den, zeintzun diran gaur egungo euskal taldeak, eta ere abestitako letretan fijatzen ari naiz, eta konturatu naiz hori ere itxialdian pisua izan duela edo Eta, hoxe, eskerrik asko, ondo segi. Kaixo, hauxe da, gure etxean Euskaraldia, etxealditik Euskaraldiara, kanpainan zehar balkoian dugun puntua. Kolore askotakoa da, gure hizkuntz egoera anitza bezalakoa. Animatu eta euskaraz bizi 365 egunetan. Aupa, gora Euskaraldia!